musika talde bat aukeratzekotan lau irizpide hartu dut igual kontutan. Bat izango zen berantaldin grabatako musika guzti. Beste bat izango zen eukidaben bilakaeri disko batetik bestea. Beste bat izango zen zuzeneko ikuskizunero kontzertu bat zelaguan talde horna. Eta beste bat izango zen talde horrek funtzionateko dakarren eri. Ez, adibidez, distribuzioa guzti zelan eruten da den, noa juten dizen grabatea, eta hori dana kontu neukitxe ibilbedi aukeratu dut. Bai? Uste dut delako diskotik diskoa indan saltu eta musikan eukidan bilakaeri oso ederra dela. Eta pasagaz, eta gauza bat ibilbedia ez dela, normalin entzuten dute musiki etxin, eta gero ikusten dutenin zuzenin, eukitzen dut zentzazini bat, intimidade hori galtzen dela, ez? Osea, ikusten dutenin beste pio bat pertsona zinguratute, ba hori galtzen dela, eta ibilbediaz ez gazta hori pasa. Pentsan dut oso zuzoneko intimuke lortzen da dela, eta, bai, eta asko guztan ez da, bai, arkeixak jendaz zelan jokatzen da den, eta... Bueno, disko bi aukeratutxuaz. Bat da, Sufjan Stevensen The Greatest Gift. Dala berez beste, beran beste disko baten, Carrie-Anne Lowell diskun, hor disko horretan sartu ez ban kantak, hori disku be asko gustaten gaztak, pilo bat entzun duten disko bat. Baina hemen The Greatest Giften sartu dau kanta batzuk beste disko horretan sartu da denak, baina adibidez iPhone-az grabata. Osea, berak etxin iPhone-az grabata dakarren muestrak eta beste kanta batzuk beste disko horretan ez banak sartu, ba deskarta banak eta holan. Eta izenak izan den moduan banitzat opari bat hori disko. Eta beste disku, Andrew Bearden Are You Serious? Disku, ez dakat justifikagarri hori entzutire eta zelago biaji dan kanta bako txe. Eta bera Andrew Bearden bai musiko moduan, ba, asko guztan azta. Kasu honetan bai bi aukeratutxuaz. Bat da, Berde Praton harrapatu ninduen. Bai, Berde Praton minimalismo hori ahotza kasi ez da dela kantade etxen hor, da arnaziaz kantaten dau, hor kantan, eta bai, hori kantidea, bueltazko motzatena, oso intimu sentiuten dutena, eta beste kanti aukeratu dut Belakon zauzaren kanta. Lehenengo gobidar hori kanti entzunean itoitz. Eta Chris euskeraz kantaten oso berezi, estribilun, bai, akorda izan itoitz, baina aldi berin Belako izaten da. Eta etorri gaztan burure, Belako dala oso talde aktual bat, naiz eta ibilbide luziak arrena, ba gaur egun etxen da bien gauzak eta ba, asko guztan gazta. Eta haukan tiren nire ustez ba, Belakon borobiena. Hemen bi aukeratuko txuaz, bata nakarren zerbait galtzeko beldurra. Hartuko nuke letra guzti, ze entzuna banin izan zen ostikada bat nitzako, eta egi asko, neure buruai, izan zen pixkat espilure behatzen moduan. Eta hartuko nuke estribio guzti, baina bat ez beba estribiuko amaiera hori maite dudan guztia zinez borrotatzen. Bai. Eta besti, nizen ausardiarik ezeko, horrela jarraituko duzu maite, barrura begiratzen azten zaren arte. Bai, pentsaren dutelako norberan aldaketa guztik, edo aldaketa handixenak datozela, ez kanpo aldatzen duenin, baizik eta barrure begiratu eta barru aldatzen duenin. Bai. Hemen zalantza baik, bat da Madison Cunningham, bera esautunean Andrew Bearden bitartez, beran gitarra joli dalako disko baten. Eta izan da, batez be, gitarrista modun asko eragin doztan musikari bat. Ose, beran gitarreko teko hori oso bere zixera, zelan integratzen den disonantzixi kantetan eta hain gozo bihurtu. Eta bai, zalantza daik Madison Cunningham, eta beste bat izango zen John Frusciante.
batez be ez beran Red Hoteko ibilbidea txik, baizik eta beran bakarkako ibilbide osu, zelan egin dagoen gauzak, oso raro, eta diskotik diskoa zelan jundan aldatzen, bai letrak, bai musiki, bai soinu, bai Jon Frusciante oso, oso top. Ba, bai musika entzuteko eta bai sortzeko, kotxi asko erabiltzen dut eta lehen sasoi baten kotxin CD-ik entzuten eman asko. Baina gaur egun CD guztik bueno, bat bakarra lagadot, pelaxena, eta beste guztik etxin dakat, eta on ba, streaming bidez. Bai, eta etxin vinilu, baina, bueno, udan honeman lagun baten etxin, eta formatu asko guztaztan, berak inbitaban jenti, eta nintzat izan zen oso gauza intimu, eta nik pentsatzen dut, ondakaten proiektua zentzat, joteko leko bat dizela etxik eta nahi duten ba, giratxo bat etxe batzutan. Eta, bai. Lekuk baino gehiagoa da zeinek antolatzen den bai, askotan, ez? Isalek espazio bardinin bi antolatzaile desberdin eta oso desberdin sentiu. Orokorrin ba, gaur egun hasten da bizen kolektibo txiki asko ba, gune seguruk lortziaz arduratzen dizenak eta bi esango txuaz, ez nazenak egon ondio, baina nahi dutenak ezautu, pentsa notela gortik aldetik asko guztago aztela, bata Zuiako gaztetxin hildalagoa, eta besti balio duteko jentik antolatzen daren kusidadek mogamon. Argi eta garbi Rodrigo Amarante, Apolon, Bartzelonan, 2022an, bai. Ni oso nerviosuna kontzertutako eta aiaginan oso goiz, izaginan lehenko guk, eta nik apentzaren inorrezan elatorriko, doazen bakarrik Apolon, lehenko gofilan jarri ginen, eta gero izan zen marabiozu, bera Rodrigo Amarante bera bakarrik aurretik joan nahi magokek, eta bai, nintzat izan zen borobi oso salina, eta bai. Ba, bai, egona pentsatzen bizkat eta izan da, izan zen, uste dut bi dizka, sarkorrenak, sentimendu gabe eta mundu kodifikatu den atzean, Durangoko azokan. Bai, ze herriko liburu denan eskatu nuen eta ez zegoen, orduan, bai, gogundagat Durangoko azokan erosin gara. Ez baina bil oker, maiatzen gurun erosin eban, jai egunen argiek iztilu, diskazo bat, egona zela bai esateko tan disko kutxumentiago horretan. Eta bai, oso guztua, pio handa gilentzik.